Euskerak enpresa bere jatorri eta erroetara lotzen du, eta beraz hau balio-erantzi oso garrantzitsua da enpresarentzako, gaur egungo gizarte likidoan atxikimendu handia ematen diolako horrek enpresari. Gaur egunean generazio berriak gero eta prestatuago datoz euskeran ikuspuntutik, eta enpresari tokatzen zaie moldatzea baldintza berri horietara. Eta horretarako barruan eraldaketa nabarmenak egin behar dituzte enpresa gehienak. Fagor Arrasate enpresa globala da, eta bere produktuen 90% inguru atzerrian entregatzen ditu. Hau horrela izanik, ezinbestekoa da herrialde guzti horietan hizkuntzen kudeaketa egokia egitea, baina horrek ez du kentzen Fagor Arrasatek euskerarekiko egiten duen apostua. Fagor Arrasatentzako euskera baliabide ezinbestekoa da eta barne funtzionamentuan garrantzi nabarmena dauka. Fagor Arrasateren kasuan euskerak potentzialidade handia du bezeroaren aurrean. Gaur egungo mundu globalizatuan ezinbestekoa da beste lehiakideengandik bereiztea, eta Fagor Arrasate marka europartzat hartzen duten heinean, izaera hau nabarmentzeko euskera indartzea ezinbestekoa da. Gaur egunean enpresek gero eta gehiago jartzen dute balorean erantzukizun soziala, eta Euskal Herrian erantzukizun sozial hau sustatzeko baliabiderik egokienetako bat euskera sustatzea da. Nik animatuko nituzke enpresa teknologiko desberdinak urrats bat eman eta frogadet esatela balorean jartzen euskera, eta ziur nago emaitz garbiak eta balio-erantzia segituen jasoko dutela.